aspertuta nago. Hainbeste lasterketa, honen beste, horren beste, hainbeste eta zenbait zenbatzaileak. Haupa, zer moduz? Saio honetan bi osagai, objektu, pertsona edo gehiagoren kopurua konparatuko dituzu. Asteburu honetan albiste harrigarri bat irakurri dut. Nafar emakume kirolari batek 7 egunetan 7 maratoi egin ditu, 7 kontinentetan. Astebetean 285 kilometro egin ditu, eta zenbait egunetan arazoak izan ditu, baina erronka irabaztea lortu du. Nola egin ahal dira hainbeste kilometro 7 egunetan? Zenbat denbora behar duzuzuk horren beste kilometro egiteko? Bideo honetan Beñatek eta Ekik Behobia Donostia lasterketaz hitz egingo dute. Atleta aipatu duzu, oraintxe idatzi dit Markelek. Behobia Donostiarako dortsalak erosi ditu. Ara? Hartuko ditugu guk? Nik ez dut nahi, Eki. Pixka bat aspertuta nago, hainbeste lasterketa. Nola? Baina zuri asko gustatzen zaizu Behobia Donostia? Kopuruak konparatzeko, honen beste, horren beste eta hainbeste zenbatzaile zehaztu gabeak erabili ahal ditugu. Garai batean, 3 zenbatzaileen graduak bereizi egiten ziren, baina gaur egun ez da bereizketarik egiten. Eta batez ere, horren beste eta hainbeste erabiltzen dira. Hainbeste forma, horren beste edo honen besteren ordez erabili ahal da. Euskalki batzuetan, honen bertze, horren bertze eta hainbertze formak erabiltzen dira. Zenbatzaile hauek izenaren aurrean jartzen dira, eta izen hau mugagabean deklinatzen da. Ikus hemen adibideak. Sari asko irabazi dituzu urte hauetan. Nik ez dut, ditut, horren beste sari lortu. Edo dortxal asko jaso ditugu lurretik. Zer egingo dugu hainbeste dortxalekin? Bestetik, izen zenbakaitzekin honen beste, horren beste eta hainbeste zenbatzailei ko atzizkia jartzen zaie. Ikus adibide hau. Enuen hainbesteko arrakastarik espero. Arrakasta izena ez da zenbagarria, eta horregatik hainbesteri ko atzizkia erantzi diegu. Beste adibide bat. Lasterketan ez dut hainbesteko hotzik sentitu. Kasu honetan ere, hotza izena ez da zenbakarria. Zehatza ez den beste zenbatzaile bat da zenbait. Zenbatzaile honek batzuk zenbatzailearen esanahia dauka. Hau ere, aurrekoak bezala, izenaren aurrean doa, eta izen hau mugagabean deklinatzen da. Aditza, singularrean edota pluralean jarri alda, bietara. Adibidez, zeinbait umek ez du arazorik 2 kirol egiteko. Edo esan alda baita ere, zenbait umek ez dute arazorik 2 kirol egiteko. Ume hitza nork kasuan deklinatu dugu, mugagabean. Beste adibide bat, inguruko zenbait herritan lasterketa garrantzitsuak antolatzen dira. Hemen, herri hitza non kasuan deklinatu dugu, mugagabean, eta tan kasumarka erantzi diogu. Egin aukera egokia. Sari asko irabazi dituzu urte hauetan. Nik ez dut horren beste sari lortu. Inguruko zenbait herritan lasterketa garrantzitsuak antolatzen dira. Aukeratu hainbeste edo hainbesteko. Zer egingo dugu hainbeste dortxalekin? Enuen hainbesteko arrakastarik espero. Zein da zuzena? Zenbait umek
ez du arazorik bi kirol egiteko. Hala, zenbait umek ez dute arazorik bi kirol egiteko. Biak dira zuzenak. Zenbatzaile zehaztu gabeak. Honen beste, horren beste, eta hainbeste, edo honen bertze, horren bertze, eta hainbertze. Zenbatzaile zehaztu gabei, ko kasu marka jartzen diegu atzetik izen zenbakaitza dutenean. Zenbatzaile zehaztu gabea. Zenbait zenbatzailea. Segi lanean eta hurren arte!